the talk of the town. Reggae fever is good, reggae fever. Tabernak, jatetxeak, dantzalekuak, ostatuak, gu sozializatzeko toki garrantzitsuak dira. Covidak bakartu behar izatea ekarri digu. Birusak arriskutsu bihurtu ditu toki hauek guztiak. Sektore honetako negozioentzat birrintzailea izan da. Urte eta erdiko amets gaiztoa. Diru aurrezkiak gastatu dituzte batzuk, dirua eskatu behar izan dute beste hainbatek, eta askok pertsiana jaitsi behar izan dute. Guazen tabernariekin hitz egitera, baina guazen garagardo goxo baten arrimoan. What is this? You know, it's the pamper. Eneko del Valle, hemen gaude Napargarren, kaixo. Kaixo, arratsaldeon. Eta orain, barruan, terraza ere baduzue, orain dena ja zabalik, baina ze gogorra izan den pandemia, ez da, tabernentzat? Hala, baita ere ja faltatzeko azken gakoa dela barrak berriz irekitzea, baina, bidean gara. Bai, eta zuentzako nolakoa izan da? Imaginatzen dut, enpresa bezala hau dena antolatzea izan entzela eromena, ez da, burua uste ikaragarria. Bai, eta gutxi gora bera purtsu bat jarratzen du izaten pixka eromena. Zeren neurriak dauden bitartean, nahi ala nola, ez dituzu azkenan zure errekurtso guztiak eskura. Orduan, egon behar zara nahiko estu, gauza kantolatzen. Eta, esan duzun bezala, pandemia hau izan da hori, eromena. Eromena bereziki ezjakintasunaren gatikan. Eskitzenetikan, nahi eta osasun arloan, sozialki eta baita ere ekonomikoki orain enpresarekin eta inorez genik egun ze gertatu bartzan, zelan iten ginen amendikan, gobernu arlotikan diru laguntzak eta baita ere, nola dezia beti bezala, estu eta berandu, eta orduan, horiekin eskura, pasaren dela ja urte terdi, nahiko beltz eta nahiko iluni ikusten zan dandana. Hemen gaude, toki zoragarri honetan, Zaldi Zurian, Amaiur Feliurekin. Amaiur, kaixo. Egunon. Ostalaritza jipoitua izan da, zalantzarik gabe pandemia honetan. Zuek nola eraman duzue, Ormesonen, hemen, nolako izan da garaia hau? Urte terdi gogorra izan dugu, oso gogorra. Bai bazkideen tartean, bai gure lankideekin, bai reparteiarekin, bai dena, arlo guztietan, azkenean. Olako gauza gertatzen denean, izaten da destroyer esaten dena. Bai, iraultza erabatekoa izan da, eta oso mingarria, ez? Gaina, egun batetik bestera, erabakiak hartu, tabernak itxi behar, gero ireki, gero itxi, gero berri. Nola eraman duzue hau dena? Bitu, jarri behar gera lehendabiziko denboraldi horretan, ez? Eta arte horretan igual aztuta daukagu, baina, azten ziren hitz egiten bai txinatar modu horretan, zerbait gertatzen zala, baina, jende guztiak, txina. Ze esageratuak, esaten gero, ze esageratuak. El pangolin, el murciélago, eta... Bertan berautzi dituzten haien festak, ze esageratuak. Hau ez da, zer gertatuko, jarraitzen genuen bizitzen, eta egun batetik bestera, izan zen, tita, hau serio jartzen nahi da, eta ostiral batean, hori guia hartzen dugu erabakia, iztea, ez? Tita batean. Erteak ez genekin zer egin behar genuen, nik furgonetak joan nintzen etxeetara, sinatzeko, nik izaten dut, ertean sartuko naizela, ez dakit zer.
etxe batetik bestera kriston beldurrakin, zeren hori izunak eraman zenezake, kalean egoteagatik, tal, no seke, eta gero tabernara joan, paperak entregatu dena online bidez, online ez dakit zer, generoa, dena zen situazio bat estresa, baina monumentala. Eta orduan ezen ekin zer egin. Galdutak ibili ginen denboraldi guztian. Gero, gastuak oraindik jarraitzen zuten, ez? Bai elektrizitatea, mankomunitateko fakturak, alokairuak, bueno, nik gure kasuan, bai mesoneko alokairua jaitsi ziguten edo paralizatu ziguten bertan bera, ez, momentuan. Hemen oraindik hori pagatzen zen, gutxi, baina pagatzen zen, baina beste guztia pagatu behar zen. Orduan egin behar zen, bankuetara joan, dirua eskatzera. Diru hori ez dakizu ez da noiz pagatuko duzun, ez nola, zenbat denboraldian egongo zen itxita, eta orduan, guzti hori, eramaten zaitu beste estres modu batera, ez? Eta gero erabaki, zenbat jende atera ertetik, zenbat ez, ze gau, asko ateratzen baduzu, gero kontuak ez ateratzen, gutxi ateratzen baduzu, lan guztia gutxi batzuentzat. Eta ateratzen baldin baituzu, gero ezin dituzu berriro sartu. Orduan, klaro, bai, guzti hori eramaten zaitu, hori, eta nola atera. Igual batek, igual dirua dauka, edo berdin zaio lana ez egitea, edo, baina beste batzuk, eta zeintzuk atera. Eta igual batzuk esatuzu, bueno, familia dute, aur txikiak, eta igual konziliazioagatik, hobe etxean. Bai, bueno, hori egiten genuena zen komentatu jendeakin, aber zen nola jokatu horretan, baina egia da, beste tabernetan igual jendea dirua behar baldin badu, edo kobratzen ez baldin bazuen denboraldi batean, zeren igual 4 hilabeteko epeak zeunden kobratzeko erteak, claro, oroitu, osea, guzti hau, eta horon, bai, zu lanera, baina zuk ez. Claro, zu ez, ertea kobratuko duzu auskalo noiz. Auskalo noiz, eta nik ezin dizut diru hori eman, zeren ez dauka dirurik. Zeren ja sartu naiz berriro beste kreditu batean. Eta nik jasan, nik kreditu gehiago ezin ditut ja jasan, jazta, hipotekatu nago berriro, beste 4 urterako. Eta dena urte hau pasatzeko. Bai. Osea, que nola nagoen, baitu, gogorra. Gaina etxitan ahola, ematitu zuen diru, bueno, ez laguntza baizik eta badira alako kreditu laguntzak. Kredituak gero, bueltatu beharko diala. Azken finean, badira alako laguntza gero bueltatu beharreko esan zu, bueno. Orduan ez da diru laguntza latori dirua eta baizik eta tori kreditu bat? Bai, kreditu... Biguina? Bai, biguina, baina kreditua. Bai, kreditua. Bai, gu adibidez, ja urten bukatu behar genuen hori, gomenatu dugun kreditu guztiak ordaintzeaz, eta iko bat hartuta, berriz ere, bueltastera, bai biguina dela, eta harinago horrengo gu, baina hala, horrengo urtea edo urte terdia, berriz hipotekota zen ez. Lotuta zaudete berriro, kreditu bati, Bai, eta ardu, hori, laguntza, baina aixe laguntza. Beste toki batzuetan, Europako beste toki batzuetan eta beste motatako laguntzak egin dituzte? Bai, ni hau bereziki badakiz, nire sukaldari burua bere osabak bauka jatetxe bat Alemanian. Eta arduan, betan badakigu zelan gertatu zaien, han egiten zutena, gobernuak ematen zizun halako diru laguntza proportzioa aurreko urtean zergetan ordaindutako arabera. Eta hona zaitu, eman ditzugu ordainketa eguneko ez dakit 70 edo 80 fakturazioaren arabera. Osea, zuk ez irtetzeko halako onurak, benefizioak eta hori ez, baina gutxienez zure langileari alokaioa eta guzti hori jartzen duzu ordaintzen, baina estatuak emandako diru laguntzarekin, eta hala ez dute izan beharrik ez da erterik, ez da, zeren zu jarritzen zu zure gauza guztiak ordaintzen, zure gasto fijo eta baita ere langileak ordaintzen, eta ez dira egon behar hori, sartzen halako langabezi sistema eta izan dela hori baita ere. Langileentzat ere hobe, ez? Orain ertean egonda, baian dute beren langabeziaren zati bat, kotizazioak ere... Hori izan da beste gakoa, esan ez laguntza langileentzat, jaten balin bauzu zuk landu duzun langabezi kuota horiek, izez, aixo paria. Hori da, etorkizun nahi behira,
Eizu eta kriminalizatuta sentitu zarete tabernariok, tabernak, oro har? Ez gara sentitu, izan gara, horrela, seinalatutak, askotan. Guri adibidez hori, eske gela, ez daki zer, eske kentzen duzen maskarilla. Ja, eta horrein esatu dute maskarilla, hori, igual telaskoak ez dutela ezertarako balio. Saltzen zituzen hoiek ezertarako ez dute balio. Orduan, gelarena ere komentatzen dute, bueno, bai, izan liteke baiet, baina, bueno, ez dago probatuta, zeren dena da aerosoles, ez dakit zer. Baina, klaro, bai hemen eta bai Baskongadetan, ez? Horrela, ibili gara. Bai, seinalatuak, argazkiak ateratzen, tabernariei, behitu nola egiten duten, behitu zenbat aforo, eta gero esaten dut, eta, bueno, hemen autobusetan, Mercadona nidolako tokietan ez da horrelakorik gertatzen? Zertan gabiltza? Bai. Eta gaueko giroko aisialdia bereziki hor... Bai, bueno, beraiek ez dute ez da egun bat ireki. Diskoteka guztiak itxita momentuz. Eta, bueno, nik berdin dit, baldin bagara galera bat horretarako, bueno, ongi, baina ordaindu, orduan, ez? Behintzat gastuak ez izatea. Gelitzea zero, momentu horretan eta bukaeran, ez galerak izatea. Nire ustetan, behintzat. Bueno, orduan baldin bagara arazo guztia, itxi eta ikusiko dugu, ber. Hemen gaude totemen Patxi Arriadarekin, kaixo, Patxi. Egunon. Bueno, ze gogorra izan den pandemia garaia, ez da? Hemen totemen zuek baduzue gaueko girua, eguneko ere bai, baduzue jatitxea, terraza, baina batez ere totem ezagutzen dugu kontzertuengatik eta musikarengatik, ez da? Nola bizi izan duzu hau? Onbertze urten buruen beti forma batera lanien eta olako gauzea jatzia ezkinuen pentsatzen eta geltzen zara pixket arpatu ez, horzer nahi zu, ze pasten da ez, hau zer da hau? Egie da, gezurre da, amortzen egunentako da, o ze pasten da, dena ja derrepente etxi behar dugula errandakute eta dena gainera langileak eta denak ere ezkinak igun juz, baino inderra bazen, badela zerbait ere bitxo bat horra aidakutena biziek entzen, eta hau itxi behar da, hasi ziren alde guzitaik presionia, gu alde batetik, ezin behar dugu, ostoriaz, haundi sarrera bakintuen saldue, kontzertuerako, taldea editu, taldeak ere nahi zuen bere kontzertue, jendeak ez zuen lanekin nahi, langileek, guk ere egin hauden ezkinak egun zerrin, eta sorpresa izan zen, ikeharrikoa bai. Eta, bueno, hilabete hauek horrela joan dira, ez da, beldurrakin alde batetik, eta bestetik hori arauak eta protokoloak, eta orain itxi, orain ireki ezakin nola, kontzertu bat antolatuko eta bertan bera utzi beharra, eta beste bateak utzi, eta gora bera pila, ez? Gero kontzertuak eta bakizu esten direla unitze hilabetekin lasterra hotik, ez? Nik iteko kontzertu bet, orai azaroan iteko kontzertu bet, igual bat urte batekin aitzinetik etxi ez. Orduen, aiatzen dela momentu hori, ez dakizu gandugun martxa unten, zenta ja utzi dugu sanitateko eskuetan utzi dugu dena, bere gertzen zutena gobernuek bere mailan prestatzen zuten eta prestatzekin botatzen zuten kalera zegin behar dugun guk, ez? Baina informazioen gehienan ikuste azkenean sanitatekoak intuen nola dauden bizi modue, nola dagoen, ez dakit virus hau nola dagoen, heriotzak, dena nola ganden horien esku utzi dugu. Eta hori gertzen zutena, gobernuko mailan handigo hemendik, ez dakit nola, baina azkenean guk behar dugu bere gertautena eta bere nik uste bertze gertautena, ez dakit. Hola, baina gula sentitu gara, nik olako usteut. Gero, hau niz hola ziten dugu, baina ez dugu jo ziten az, eta bakarrik geltzen gara azkenean, ez dugu inderrik, ez da juntetu, ez gara unitze juntetzen aliteko zerbait inderra eta mugitzeko hau, ez dakute sinetxik errandugun gauzekin, intugun hau niz proba intugu gure artean erakusteko kanpoko jendiei ezkarela gu tratatu dakuten bezala ezkarela hain, ez dela hain peligrosoak ustuten bezala, ez? O kusi nahazin duten jendiei bezala, eta hortan nahiko gaizki pastu dugu, eta pastene gara, momentu unten ere bai.
Eta lagunduta sentitu zarete, jendea behin baino gehiagotan, atera da kalera zuen alde horretatik pozik? Bai, eta ez, eta bezero haunitz, bat hortzen jaitzi, jo ez, gogoak berrik elkarri ikustea, eta hori fatez zaigula barra ederra ja piskatoria atzaneko helmuga. Eta hori bereziki asko esaten dugute, jo ez, gogoak beti berriz barran pote bat hartzeko, lasai asko, bueno, pixkat bizi hori berriz izatea, eta normaltasun gisa hori. Ze zuek ere bazarete nolabaiteko konfesoreak, erdi psikologoak, erdi... Bai, pixkat... Jendea etortzen da bere gauza kontatzera. Ez bakarra gauza kontatzea, baizik eta pixkat, astean zehar baduzun estres hori, ja gero tabernan bada, bueno, ja banago tabernan, eta taberna asko bagara, hori, bigarren etxe bat bezala, non kuadria biltzen da, edo lagunekin, edalako taberna, dieratxe bezala zu bakarrik juten zela, eta bakizu, ezagutzen dituzela beste bizpairu bezero, eta barran eserita, ekin berbetan egoten zarela. Piskat, basatoz beti erlejatzera, eta arraitikan, piskat hor solta egiten zara. Eta hor dago piskat gure papera, ostalaritzana, hori, psikologo antzeko hori, piskat historia biltzaile bezala. Hori da. Gutxi gora bera. Zuen paper soziala hori da. Eneko del Valle, topa eginen dugu, zuen alde, tabernarien alde. Mi esker. Biba zuek, eta gora tabernak. Hemen egongo gaitxumuz, así que zuen gaitik be. Hasi ora. Suposatzen dut, barruko giro hori tabernakoa, barran egotea, zuk ikusten duzu, pasatzen baldin bazara edozein lekutik eta norbait ez duela egiten baldin badu. Segituan horrela gartzen zea, ja, como gato panza arriba, Edo ukitu pixka baten nahi gabe. Ukitu nauzula. Ni gainera beti zen naiz oso, kaixo, Horein tabernetan ligatzen da edo ez da ligatzen? Ni behintzat ez dute ikusten. Gero bidaliko zu WhatsApp bat, horretako zerbait izango da, baina bai. Amaiur, plazer bat zurekin hitz egitea. Amaiur Feliu. Eta Maia, utxik, noizateako ditugu trago batzuk, ze? Oaintxe bertan hartuko ditugu. Eskerrik asko. Zuei. Eta musika eta kontzertuak eta hemen jendia iserita, banaka edan gabe eta egoera arraroa, ez? Horrela, musikaz gozatu daiteke? Baina jendeak lagundutako, lautan 80% lagundutuako haunitz, hortan egiteko lanare jendeak portatu de, kontzertuan datola, bakarren bat izan da beti bezala, hemen beti zerbait pasten da, ez? Baina ez da kontu hartu behar, baina gehienetan gurekin portatu dire dena. Izan dugu trajektoria hon bat, talde honekin gainera potentiak, eta jendeak ikiarrik ongi kontzertuetan portatu de arras. Ze beharra duen jendeak, ez da? Hola musikarekin eta jendearekin egoteko berriro. Bai, da forma bat etxetik atrata, zakit nola erran, bete zure bizie pixkete, zure gustoekin eta oide pixken nahi duzun egitea, ez, kanpora atrata, pixken nahi duzun egitea, itxuli eman, atra, hitz egin, kusi lagunek, non kusiko gara, han, ez, eta gainera holako taldeakin eta hola, eta hortarako gaude, gu konten gaude, gure lana oide, maite dugu, maite dut ikiarreko pile, mine guziekin, baina maite dugu, eta eske, bai, gure lana gustatzen zaigu haunitz. Patxi harria da benetan eskerrik asko gu hartzeagatik hementot hemen, eta beria laster hemen gauden berriro kontzertuetan eta gustura eta torduetan eta tot hemen konpainia. Aldugune inen dugu, aldugune egierteko. Eskan mila unit zuei eta egierteko. Esker mile. Zuei. Hemen gaude geltokin, gustora, kafetxo bat hartzen eta Katrin Ginearekin, hemengo koordinatzailea, egunon. Egunon. Bueno, zemuzkoa izan da pandemia garaia hemen geltokin, hemen denetik gainera duzue pixka bat, tabernatik duzue, ostalaritzatik bat duzue, baina kulturgunea ere bai, ekonomia soziala, denda, hainbat alor jorratzen duzue, nolako izan den? Bueno, gogorra, suposatut jende gehienarentzako bezala, gehien bat arlo hau ez, tabernak asko sufritu du. Duela urte eta piko martxoan itxi zenean
dendarekin jarraitu genuen irekiak, ordutegi murriztuan, baina kultura eta taberna itxi egin behar izan zen. Eta tabernak osatzen ari zaigu, orain ekainan ireki ahal izan dugu, baina pixkanaka, jendeak azkenean igual nahiago du terrazetan gelditu, eguraldi onarekin gehiago. Baina, gero dendarekin oso kontentu egia esan, duela urte bat, hori itxi arazi zizkigutenean denda guztiak eta etxean gelditu behar izan genuenean, apostu egin genuen, etxera eramateko jendeak erositako erosketak, eta apostu zergatik guretzako oso garrantzitsua delako hasieran hor eduki genuen ixten dugu, ez dugu ixten ze egia da estrategikoki geltoki ez dagoela oso ondo kokatua erosketa handiak egiteko, ez? Eta esan genuen, animatuko gara eta apostu egingo dugu ze bestela gure proiektuaren atzetik badaude beti izen abizenak dituzten ekoizle batzuk, ez? Eta ekoizle txiki horiek eta beraiekin lan egitearekin oso harro gaudenak, eta esan genuen, egoera gogorra baldin bada guretzako, beraientzako ere, guazen denda irekia mantentzea, elikaduraren zatia, eta denda online jarri genuen, salmenta garai hartan salmenta pila egin genituen, etxeetara banatu genituen, eta oso kontentuta. Orduz geroztik, jendea gelditu zaigu bezero berri bezala. Eta bai nabaritzen dugula, jendeak nik uste dut kontzientzia pixka bat hartu duela, ez? Bertako produktuak kontsumitu behar direla, kilometro zero, sasoikoak, ez? Gure aldemeneko lagunari hobe dela ekonomia ustea eta alde hortatik kontentu. Nerea Filat, egunon? Egunon. Eskerrik asko hartzeagatik hemen Katakraken. Aizu, Katakraken zemuzkoa izan da pandemia garaia, zuek denetik duzu pixka batean, kulturgune garrantzitsua zarete, argitaletxea zarete, liburu denda, baina taberna ere bai, eta jatetxea. Eta pertsona talde bat. Noski, hori garrantzitsuena. Gure gorabeherak ere izan ditugu. Pandemiaren hasiera garrapatu gintuen mundu guztiari bezala pixkat ez ustean, ez? Eta, hasierako momentuak oso gogorrak izan ziren. Ez genekien, hau betirako itxiko genuenik, hori ere, mahai gainean zegoen, ez pixkat, ez harri zenean da konfinamendua, ez genekien zertazari ginen, ez? Nola itxi, zenbat denborarako, zein prozesua izanen zen. Eta, horrek, pentsatzen dut jende gehiengoari bezala, horrek, nolabait min egin ginduen, ez? Barnei krisi antzeko bat bizi genuen, ez genekielako, ez? Nola aurre egin, eztabaida sakonak ere izan genituen funtzionamenduari begira, aukerarik izan genituen online salmenta egiteko adibidez, Katakrak erabiltzeko beste gauza batzuetarako, oso une intentsoak izan ziren. Asanblada askoren momentua, online asanblada, 100 asanblada egin genituen, ez dakit nola esan. Eta, hasiera batean, pixkat hori pasat, eta maiatza aldera hasierako irekiera aukera horiek zabaldu zirenean, pixkat haizea ikusten hasi ginen, ez? Batez ere liburu denda martxan jarri genuenetik aurrera, bai ikusi genuen nolabaiteko besarkada kolektibo bat edo oso harrera ona. Jendeak berehala sentitu zuen edo berehala etorri zen gu laguntzera, berehala etorri zen babes bila ere, toki bila, eta hor esan dezakegu inflexio puntu bat egon zela, eta gutxika berreskuratzen hasi ginela, beste edo gutxika hasi ginen beste fase batera bideratzen, ez? Hasierako hilabetegietan, ez, iazko maiatza, ekaina, uztaila, ez, oraindikan sasi konfinamendu alde batera utzita, baina oraindikan normalidade berri hori ezarri gabe zegoen garai hortan, ez, ostalaritzarekin ze gertatuko zen ez genekiela. Hilabete horiek probestu genituen gelditu eta pentsatzeko, ez? Elkarren artean berriz kolektiboari zentraltasuna emateko, eztabaidatzeko, ikusteko zer egin dugun urte hauetan, nola berbideratu nahi dugun datorrenari, zeintzuk dira gure indarguneak, ze gauza agian moldatu ditzakegu beste modu batean,
Eta bueno, probestu dugu, erabaki, edo probestu genuen, hobe esan da, erabaki asko hartzeko, berbideraketa bat egiteko proiektuari, eta nolabait ere esateko proiektua indartzeko, ez? Nolabait hasiera bat emateko aukera eman geniola proiektu osoari, ez? Eta ja behin aurreko urteko ekainan berriro taberna irekitzen hasi ahal izan ginela, kulturarekin martxan jarri ahal izan genituela, jende gehiagok ezagutuko gaitu, kultura seguru bat egin dugu, apostu egin dugu, osea, ez genuen hor ere argi geneukan, ez genuela mila baldintzapen, 150, 130, jende gutxiago, kultur jardueretara, baina ere argi geneukan bertako artistek, bertako sortzaileek espazio bat behar zutela, eta hortarako geltoki, nahiko espazio zabala da, eta egia esan jende askok esan digu eskerrak ematen dizkigu, ez? Sortzaile eta artista horiek, eta gero bezero bezala ere, askotan, herriko jaiak eta guztiak kendu zizkiguten, baina gutxienez kontzertu bat eserita edo gastroshow bat, safari bat, ikuskizun batekin ikustea, jendeak eskertu du eta guk eskertu dugu jendearen erantzuna, horrekin oso kontentu gaude. Egia esan, bai hasieratik sentitu genuen jendea etortzen zela ona, Iruñan oso toki gutxi zeuden elkarrekin egoteko, ez? Eta jendea katakrakera etortzen zen bakarrik zer modu zaudete galdetzera, jende bila, elkarrizketa bila, ez? Eta horrek guri indarra handia eman zigun eta nolabait proiektuaren zentzua berrezarri zuen, ez? Eta poliki itzuli dira ere, kultur jarduerak, eta horren ikaragarria zegoen ere bai, ez da? Ikaragarria, bai, gure apustua, gure erabakia izan zen, nolabait proiektuaren alde edo hanka soziala eusteko, berehala ikusi genuen elkartzeko tokiak behar zirela, eta jendeak horren premia zuela ikaragarria gainera. Beraz, legearen nondik norako guztiai eutsiz, aretoa zabalik mantentzea erabaki genuen hasieratik. Momentu bakoitzan zegoenarekin bolada luze bat ezitxeta egon zen, gero ez dut gogoratu hori egiten, baina 150, 40, berriz 20, berriz dakize, metroak, behar ziren osasungintzako babes guztiei eutsiz, jarduerak egiteko aukera zabalik izatea erabaki genuen eta nabaritu dugu ezinbestekoa izan dela, toki asko itxita egon dira eta jendea gurera etorri da. Eta hori izan da, kriston indarra handia eman digu bai. Nerea Filat, eskerrik asko, hemen hartzeagatik Hamaika Telebista eta hurrengora arte izanen da. Bale, eskerrik asko zuen. Primeran, beratzea geltoki berriro martxan, zen bat urte hemen? 3 bete egin nituen aurreko astean. Zorionak. Mila esker. Hori da, 3 urte, eta noiz arte geltoki, ze hori da batzuk egiten dugun galdera, zeka hau sortu zen aurreko legealdian. Hori da. Oraingo alkate eta gobernu taldeari udalean, agian ez zaio gehiago gustatzen, ez dago bere sintonian. Behin entzun genion Enrique Maiari, ez da, igual ongi legokela hemen eski pista bat egitea, hau beharrean. Orduan ezakite noiz arte, geltoki hemen, edo? Gero atzera egin behar izan zuen horrekin, baina kontratu badaukagu, horrendik 3 urte eta erdi 7 urtetarako genukan, orduan 3 egin ditugu, 3 urte eta erdi gelditzen zaizkigu, gero prorrogatu daitezke beste 3 urtez, ikusiko dugu ez. Guk gure partetik aldugun guztia egingo dugu eta gauzak ondo egiten saiatuko gara edo jarraituko dugu. Egia da, igual ez dakigula zer pasatuko den, hemendik 2025era ez, baina, ere egia da, oraingo udalak ere diru laguntzak ematen dizkigula, eta Nafar gobernuak ere, eta diru laguntzarekin kultura mantentzen aldugula, orduan, gu behintzat gu gureari begiratuko diogu, gu gurea ondo egin, jendeak estimatu gaitzala, jendeak kontsumitu dezala bertan, eta erraitu hemen eta hemendik urte batzuetara
ezin izan hori da. Ezin jakin, ze gertatuko Hori den, da, horixe. Katrin Ginea benetan eskerrik asko gurekin izateagatik, eta bueno, dena bikain joan dadila hemendikan aurrera, ekonomia sozialaren motorra den toki honetan. Mil esker. Mil esker zuei.